Kaixo. Hementxe, Bai. Goenan, juntau ga, Bai. Onintza eta bixok. Xoxote aurrian dugula. Hau da Onintza, Zeberio Arretxe, 48 urte, dekoz, eta berez, nik be sorpresa hartutela, Lezon jaiotakue, eta gero Bai. 12 urtekin Azpeitire etorri zikue. Hori da, hori da. Hori da, txikitatik kirola maite iziozu, eta praktika hau be asko praktiko zu, txiki txikitatik ja gurasoekin batera mendixetan ibiltzen zinen gora eta bera. Eta ja 4 urtekin txindoki igo zenuen. Hori da, ahuntzak bezala, Hau beti. pasu. Oie, Onintza, ba, esauzunez, 12 urtietara arte egon zinen Lezon bizitzen. Da zelan izen zanan kirolakiko harremana? Bai, bueno, kirola egitea betidanik izan dut gustoko eta nire izakerantzako oso urduria naiz. Eta beti barruan daukaten energia hori askatzeko, beti mugimenduan ibili izan naiz. Eta kirola gustokoa bai, eta praktikatu izan dut, baina Lezon adibidez 12 urte arte bizitu izan ginean, eta nere gustoko kirola, futbola, izan zala, ez nuen aukeraik izan, edo ez genuen neska ginelako, ez zion neskan ekiporik, eta ekipuan bezala jolasteko, ez genuen aukeraik. Orduan jolasten genuen, ikastolan jolas denboratan, mutil guztiekin, eta orduan bai neska eta mutien desberdintasuna orain baino handiagoa zan. Nik 11 urte nituela oso neska gutxi ibiltzen ginen kirolean edo futbolean jolasten. Eta ibiltzen ginena, mutil deitzen ziguten. Baina, bueno, nik oso gustokoa nuen eta egia esan, lagun arte ona ere izan dut, eta berdin izan dit beste batzuk zer esan duten eta aurrera jarraitu nuen eta futbolean jolasten nuen, lagun artean. Baina taldean, jokatzeko aukeraik ez genuen izan. Vale. Lezon bai, neskak ekipoko kirola bezala eskubaloia genuen aukera eta, eskubaloian jokatzen nuen Vale. orduan. Eta gero 12 urtekin hona etorri, osea, hona etorri zinen, hona bizitzera, eta hemen atiek zabaldu jatzu zen? Beste ate batzuk zabaldu ziren, beste kirol batzunak edo? Hoi da, 12 urtekin, zortzigarren maila itea Azpeitira etorri nintzen, bueno, hamabi, zortzigarren maila da oraingo DBH2. Eta bai egia dela Azpeitin, Lezon baino kirol aukera gehiago genuela neskak batez ere, praktikatzeko. Eta orduan, hasi nintzen atletismon, eskola kirolean, atletismon parte hartzen, saskibaloian. Eta 13 urtekin, aukera izan genuen, nahiz eta gero, txapelketatan parte ez hartu, baina txirrindularitza entrenatzeko Azkoitiko mutil talde batekin. Eta orduan Azkoitira jute ginen 13 urtekin txirrinduan entrenatzera. Gero neskan taldeik ez zegoenez, karreratan ezin izaten genuen parte hartu. Vale. Bai. Eta orduan, bueno, guzti hau ikusike no zabaldu jatzu zen atiek futbolien ekipuen, parte hartzeko, Hori da, ez? Entrenatzen hasteko. 17 urte nituela izan zan, bitartean, kirol desberdinak praktikatu izan ditut, atletismo, saskibaloia, txirrindularitza, karatean ere aritu nintzen, rugbian entrenatzen ere aritu nintzen, eta 17 urte nitula, Azkoitian, neska talde bat osatzeko aukera izan zan, futboleko ekipua osatzeko, Anaitasuna ekipua, eta aukera eman ziguten Azpeitiko neska batzuei, bertan jokatzeko. Eta urtebetez Anaitasuna jokatu nuen, eta hurrengo urtean, Azpeitin, taldea osatzeko neska kopurua elkartu ginen, eta Lagun Onak neskan taldea sortu genuen. Lehenengo neska taldean parte hartzeko, aukera izan nuen, bai. Vale. Eta hemen, 3-4 urten futbolean aritu ginen, ekipoan, txapelketatan, inguruko herri, neskan taldeak zeuden ekipoen arteko partidua jokatzen, eta, unibertsitatea hasi behar izan nuenean, Gasteizera joan behar izan nuen gorputz hezkuntzako magisteritza ikastera, eta, futboleko entrenamentuetara, ezin izaten nuen joan. Eta, normala denez, partiduetan, suplente, ordezko bezala jartzen hasi nintzen. Eta, ni oso urduria izan da. Txarto biziko zendun hori, ez? Txarto biziko zendun hori. Hori da, oso urduria izan da, suplentzien ordezkoen aulkian egon beharrean, Loiola korrika joaten hasi nintzen, Azkoitira joaten hasi nintzen,. Eta egun horietako batean, Diego García zana, Azpeitiko korrikalari, oso ona izan zana, arek proposatu zidan, ea korrikan ja pixkat serio hartzea nahi nuen, eta horretarako bere entrenadorearekin harremanetan jarriko zidala. Eta hor izan zan, nire korrikako lehen Hastapenak. Hastapenak, hori da, bai. Bale, bale. Eta txapelketetan da hasi zinen parte hartzen, ja entrenamendu horrekin, edo zelan, Hori da, bai joan zan bide lehen hori? esan dudan bezala oso konpetitiba naiz, eta entrenatzeaz gain, txapelketatan eta karreratan parte hartzea asko gustatzen zait, konpetitzeko, gai hori. Eta entrenatzen, entrenadoreekin hasi nintzanean, egia da, ja entrenatzen serioski hartu nuen, aurrerapen handiak ikusten nituen eta karreratan parte hartzen hasi nintzen, bai. Hemen ere, neska izatatikan, desberdintasunak ere, bazeuden garai horretan. Zoriontasunez gaur egun ja ez da pasatzen, baina txapelketatan, bai asfaltoko karreratan parte hartzen nuen, erdi maratoiak, herriko karrerak, 10 kilometroko karrerak, eta hemen, neska eta mutilak karrera berdinen parte hartzen genuen, baina sailkapenak, aparte egiten ziren. Baina ze pasatzen zan, lehenengo mutilai, 200 euroko, Saria edo. saria ematen bazioten, neskei 50 euroko saria ematen ziguten. Eta hor oso desberdintasun handia, hori borrokatzen hasi ginen, eta egia da, gaur egun hori orekatzen ari dela, nahiz eta kirol batzuetan oraindik desberdintasun handi horrek jarraitu. Adibidez, futbolean. Futboleko nesken ekipoa badugu, lehenengo mailan, Enrealean, baina mutilek irabazten dutena edo neskek irabazten dutena ez dauka zer ikusikan. Eta orain arte jarraitu arri zeozu holako entrenamendu gogorrak egiten? Hor urte batzuk eman nituen, txapelketa desberdinetan parte hartzen, bai asfaltoko lasterketatan, erdi maratoietan, crossean, crossa orduan, mendi lasterketa antzekoak ziren, baina distantzi motzagoak eta, zapatilla bereziakin ibiltzen ginen, takodun zapatilak. Hor txapelketatan parte hartu genuen baita ere, Euskadiko txapelketak, selekzioekin parte hartzeko aukera izan nuen, Euskadiko selekzioekin Espainiako txapelketatan jute ginen, eta Tope, tope ibiltzen zinen orduan. Bai, entrenamendutan sufritu, baina gero gozatzeko, disfrutatzeko aukera ere izan nuen, bai. Bale. Eta gero ja, behin, ezkondu gero, amatasuna, o ama izaterako gogoa sartu zitzaidanean, hor ja, kirola, korrika dana utzi behar izan nuen. Orduan gelditu nintzen, eta orduan ja ez dute aholkatzen korrikan ibiltzea. Orduan, igerian, ibiltzen nintzen, nere barruko energia hori botatzeko igerian, lasai-lasai, baina haurdunaldi osoa, igerian egiteko aukera izan nuen. Umea jaio zan, titia eman behar, eta aukeraik ez korrika egiteko, denborak ezin atera, gero nere bikotea ere korrikalaia da, eta elite mailan, eta beak, egia da, asko entrenatu behar izan duela, eta orain, baita ere, neska eta mutilen desberdintasuna nahiz eta hobetzen joan, baina etxean egia da, errezago oraindik neska gelditzen dala, umea zaintzen. Eta nere bikoteak jarraitu du, nahiz eta aita izan jarraitu zuen bere entrenamenduekin, eta nik, umeak hazi arte, orain berriro, ja umeak ja txikienak, Kilianek 9 urte, eta besteak Anerrek 13 urte dituela, orain hasi naiz, berriro kirolaz gozatzen eta nere gustoko entrenamenduak egiten. Bale. Bai. Eta ikusten zaitut hor, dakazula Domusako txalekoa, finisher, 2022. Hori da. Bueno, kontau apur bat. Hori da, bai, asfalto ibiltzetika, baina ja umeak hasi eta ja pixka bat hasi nintzen berriro asfaltoan korrika, azpitiko bueltak egiten, pixkanaka kilometro batzuk gehiago sartzen, eta, sortu zan lehengo urtean, Domusa Teknik mendi lasterketa hau, Azpeitin egin behar zutela, antolatzaileak, laguna ditut, eta pixka, xirikatzen hasi ziren benga, honentza zu korrikalaia izan da, eta mendiko lasterketa da, baina korrika asko egin daiteke, eta benga, probatu zazu. Eta nik ere ez dut asko behar, animatzeko, eta bai, mendi munduan sartu nintzen. Eta 75 kilometro dira, ez da asfaltoko 10 kilometroko karrera bat, orduan hortarako beste prestakuntza bat eskatzen du. Eta iaz hasi nintzen, pixkanaka gero eta kilometro gehiago sartzen, 14tikan, 16, hurrena 20, 33. Desnibelakin, eta, claro, bai, ez? Ja ohitzeko. Bai, Xoxotia gora eta behera, bi aldiz, Ernioa junta etorri eta gero Xoxotea igo, pixkanaka, pixkanaka, entrenamenduak igotzen joaten zea. Eta, egia da, lehengo urtean Tomosa Teknik lasterketan parte hartu eta gainera bukatzeko aukera izan nuen. Eguraldi txar-txarra egin zuen, hau txar-txarra esan nahi dut, bero handiegia. Eta gero ekaitza eta, jende askok utzi behar izan zuen, kalambreak eta, kalambrengatik hankeko mina eta ezin jarraitu, eta bai egia dela, distantzia hauetan garrantzitsua da korrika egiteaz edo entrenatzeaz gain elikadura. Bai aurrekoa eta baita karreran bitartean. Eta bueno, ikuste dut, horre gauzak ez, gertatzeko ekarri duzu zela zenbait gauza guri erakusteko zer eraman behar duzuen, ez? Holako mendi lasterketa baten. Hori da. Domusa Teknik 75 kilometro ditun, mendi lasterketa bada, Azpeitiko plazan hasten da, eta lehenengo mendia Arauntza da. Arauntza justu daukagu Xoxote hemen ikusten badugu eskubialdea. Justo zuhaitzak tapatzen digute, ez? Arauntza da, ikastolatik ikusten dugun mendia, Hori da. eskubiko Bai, mendia. bai. Hori igotzen dugu eta mendiz gain, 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 Gazume mendia igotzen da, eta Zelatuna iristen gea handikan, Zelatunetik Trintxera, Errezialdea, eta gero Murumendi mendia igotzen da baita ere, eta, lasterketaren erdia Mandubia izango litzateke. Horreraino 34 kilometro dira. Handikan Izazpi igotzen da, eta Izazpitikan Munuahandi, Azpeitia Loiolara jaisten gera, eta Ikasberritikan azkeneko ginda, pastelan, ederrena, Xoxote igotzea da. Ikasberrira 53 kilometro gutxi gora behera izango dira, eta Xoxotera igo eta jaitsi, 12 kilometro gutxi gora behera osatzen ditugu. Eta Azpeitiko plazan gelditzen da. Esan duguna, 75 kilometro dira, eta hor, bai, kilometro asko sartu behar dira, oso garrantzitsua da, baina egun bertan, baita ere, oso garrantzitsua da, motxilan eraman behar dituzun, gauzak. Iaz, lehen esan dudan bezala, bero handia egin zuen, eta jende askok utzi behar izan zuen lasterketa, hanketako kalambrengatik. Hori askotan pasatzen da, gorputza deshidratatu egiten zaizulako. Orduan, asko neurtu behar da, edaten duzun likidoa, ez da ura bakarrik edaten, hau motxila hau da, hau eramaten dugu, hau derrigorra daukagu motxila eramatea, hemen jazten dugu, hola joten gea, eta motxilan gauza batzuk oso derrigorra ditugu, adibidez manta, lesionatu ezkero eta mendian zain gelditu ezkero, hipotermia batek ez hartzeko edo ez arte pasatzeko, manta derrigorrezkoa da nahita nahi ez. Eta, likidoa baita ere. Beti bi botelin, beti eman ditugu, baina ura bakarrik ez. Hemen ematen ditugu alde batetikan bai gatzak, alde batetikan gatzak, eta bestaldetikan hidratoak. Zertarako? Gatzak, izerdi asko ateratzen duzu, eta izerdiarekin bakarrikan ez da ura ateratzen. Izerdiarekin gatz mineralak ateratzen dira. Eta hori joan behar duzu errekuperatzen, joan behar duzu, hori osatzen edo, barneratzen, gero kalambrik eta ez pasatzeko, ez deshidratatzeko. Eta bestalde, azukrea, hidratoa sartu behar diozu, kilometro asko dira, ordu asko ematen ditugu korrikan eta gorputza ez hustutzeko. Janaririk gabe ez gelditzeko. Kotxeak bezala. Kotxea gasolina gabe gelditzen bada, zer egiten du? Plof, hor gelditzen da, gorputza berdina. Hidratorik gabe edo energiarik gabe gelditzen bada, bertan gelditzen da. Hori da. Orduan hori pixka joan behar dugu neurtzen. Eta hauetako, motxila ematen ditugu, plastikotan sartuta, motxilan sartzen ditugu eta gurekin ematen ditugu. Gero lasterketatan abitailamentu batzuk egoten dira, fruitu lehorrekin, Coca-Cola, edariak, eta txokolatea, ja, txokolatea oso ondo sartzen da, eta, azukre hori, beti ere errekuperatzen joateko. Vale. Eta hor zeozer jateko gelak bai, baita ere, hauentzako ja gelak, eta pastillatan, gatz mineralak. Gatzak asko galtzen dira eta iaz bezala eguraldi oso oso beroa egin zuen, eta hauetaz aparte, ordubetero, aholkatzen digute gatzan pastilleta bat sartzea. Eta hau da, ja zuzenean gorputzara joten da, ez deshidratatzeko. Vale. Bai, eguraldian arabera ere asko aldatzen da jateko modua. Bero eta gehiago, likido gehiago eta gatz minerala gehiago. Eta gero, momentu batean azukrerik gabe gelditzen bagea, gorputza behar baino gehiago gastatu duelako edo ez gelako konturatu kilometro batzutan, azukrea sartzen, hauek dira gel berezi batzuk, hauek hartu eta azukrea momentuan igotzen zaizula. Orduan, da pizgarri bat bezala gorputzai. Gero lehenago gastatzen da baita ere, gorputza lehenago gastatzen du, baina momentuko pizgarria izaten da. Eta hemen daude desberdinak, hauek dira gelak, gelak dira, hauek barrita batzuk, hauek gogorragoak dira, barrita txokolatezkoak, baina aukera asko dago gaur egun horrelakoetan. Bueno, eta aurten zer, ze asmo? Badator ja, karrerie, eta? Bai, hori da, hurrengo astean, maiatzak 6. Egia esan, aurten izugarri entrenatu dut, kilometro asko sartu ditut, eta horrek garrantzitsua da entrenatzeaz gain, deskantsua. Eta egia da, gorputzari ez diot eman, behar zuen deskantsua, oso gustu aritu naiz entrenatzen, oso ondo ikusi dut nire gorputza, baina molesti batzuekin hasi nintzen orain dela 3 aste, eta molestiakin aholkatzen dute gelditzea. Baina ni egia esan, pixka burugorra izan, eta molestia horiekin jarraitu egin nuen, eta lesioa handitu egin zait. Eta ez dakit, hurrengo astean gai izango naizen karreran atera eta bukatzeko. Ateratzeko asmoa daukat, baina bai, lesio honegatikan asko moztu dit. Eta behintzat igual, osea, karreran aurtengo baza, baina ez helburua azkar azkar amaitzeko, baizik eta lasaitasun baten, ez? Bai, egia da entrenamenduen barruan egoten dela lesioen arriskua, eta gero ez da gehiago entrenatu gorputza askoz hobeto egoten da, baina lesionatzeko ere aukera gehiago dago, eta arrisku gehiago. Nere helburua, no, nere, bai, helburua ja aldatu egin da. Lehen oso ondo ikusten nintzen, eta behar bada denbora, iazko denbora hobetzen joango nintzen, baina orain ja hasi eta bukatzearekin, oso gustora sentituko nintzake. Hori da. Bueno, aupa zu, Onintza. Bueno, plazer bat, eskerrik asko. zure istorio guzti hau Eta badakizu pixka bat, mundu honi buruz gehiago eta animatzen bazara, pixkanaka, pixkanaka hasiko ginateke. Eta zuen entrenatzen. gure umie, Hori da. eskolako umiek, Eta zuek ere, animatu, pixkanaka, pixkanaka, lasterketa motzatan hasi, eta pixkanaka, pixkanaka, kilometroa gehitzen. Animo!